Out. Bost out. Berrogeita out. Ondo. Bueno, egin dute bat. Venga. Eta bat. Bueno, bita más. Ondo, hiru tamar. Pizkana gau badoaz. Apa, altza. Amaika eta hiru. Ondo. Polita, oso polita. Amabita hiru. Ondo. Lau tamabi. Pilota aldaketa. A ver. Bost eta tamabi. Ondo helduta. Eta venga, oso ondo. Ai, zeita nabi. Zazpita mabi. Pilota honekin
hobeto dabilz, ahozkokoak. Opa, 8-12. Bueno, atseden bat eskatu dute gorriak. Atseden ondoren, segi. Amairu eta 8. Orain gorriak aldatu egin dute pilota. Hamalau eta 8. Oso ondo. Apa mutil. Ona. Hamabost eta 8. Ze pena. Apa. 16 eta 8. Bueno, eta hau izango da azkena, zirrenez. Bueno, 18. Eskuak eman.